dugu orain nola lotu gure taldeak guk sartzen ditugun azterketak zuzenean denen maila ezberdinen egutegira joateko, bai? Horretarako talde bakoitzean sakatzen dugu, adibidez hemen lehengo bat A sakatzen dugu, eta hemen aukeratu kalendar egutegia aukeratzen dugu, behar dena, jarriko dugu bat, egutegia gorde, eta horrela lotu dugu talde hau egutegi honekin, bai? Orain, notetara baldin bagoaz, bai? Eta zutabe bat sortzen badugu, eta azterketa bat jartzen badugu, bai? Jarriko dut adibidez, probi, hau da, proba bi, azterketa, mate, bai? Jartzen dugu balio bat, kontuz, hemen idazten duguna da egutegian ikusiko dena. Orduan, matematikakoa badadin bada, naiz eta hemen jarri, hau ez da gertuko. Orduan, hemen jarri 6 ikasgaiakoa den, bai? Proba bi, azterketa mate. Jartzen dugu, bai? Probi hau sortu da dugu hemen, zutabe hau nota jartzeko, eta egutegietara baldin bagoaz, bai, hemen ikusten duzuenez, bai, egun horretan, proba bi, azterketa martzen, agertzen zaila. Bai, horra, automatikoki agertuko dira, hemen egutegi honetan, azterketa eta lehenengo batzea ergoa, egutegia, eta proba bi, azterketa martzen, bai, guk egin dugu. Hori da guzti, erretzen.